Noiz eta nola sortu zen Antsoaingo herri kirol taldea? Sortu zen 2006an, nire ahizpa Irune hasi zen kadetetan hasi zen herri kirolak egiten eta sokatira egiten txantrean. Eta oso gustora zegoenez eta asko gustatu zitzaionez, erabaki zuen sortzea talde bat Antsoainen txikientzat. Eta Antsoaingo batzuk esan zioten helduentzat ere egiteko eta horrela hasi zen pixkat. Eta hau da horretan egin zen balio guztia. Zein izan ziren taldearen sorrerako helburu nagusiak? Antsoainen izatea kultura, euskarazkoa eta Antsoainen izatea talde bat euskaraz dena eta gure kultura duena. Nola aldatu dira taldearen jarduerak eta helburuak urtean zehar? Gero eta gazte gehiago sartzen dira eta helduak ja ez dira asko geratzen. Baina orain gazteak dira nabarmentzen dena talde honetan. Eta hori. Eta zein dira taldearen lorpen historiko nabarmenak? Gure ustez da, herri kirol eskolan, txikienak direnak, dituzte hainbat txapelak eta lortu dituztenak. Eta helduetan, mundialera joatea adibidez, joan gara bitan, eta juveniletan ere txapelaren bat badukagu sokatiran. Zein paper izan dute sortzaileek eta hasierako kideek taldearen garaipenean? Irune izan zena sortu zuena, orain da taldea gehienbat mugitzen duena eta hori, dena kudeatzen duena. Zenbat kide ditu gaur egun Antsoaingo herri kirol taldeak? Gazteak bai dira nahikotxo, 80 edo horrela dira. Eta helduak edo orain sokatira taldean gaudenak gara 30 inguru. Zein adin tarte eta genero tarte daude taldean ordezkatuta? Mistoa da, orduan gutxi gora bera neska eta mutil kopuru berdina dago, eta adin tartea txikietan hasten dira DBH lehen hezkuntzako 5. mailan eta 4. DBH arte. Eta helduetan 16 urtetik gutxi gora bera, 30 urte ditu helduenak, baino egon dira helduagak. Nolako egitura organizatiboa du taldea? Txikietan ateratzen garenak, 16 urte baino gehiago ditugunak ez dugula parte hartzen herri kirol eskolan entrenatzaileak gara, eta gero helduetan Irunek du entrenatzaile papera, baina guztion artean egiten ditugu gauza guztiak. Nola egiten da kide berrien hautaketa eta integrazioa? Normalean Iruneri esaten diote edo ezagun bateri, norbait lagun bat badauka talde barruan olako zerbait, baina oso erreza da taldean sartzea. Eta zeintzuk dira taldearen egungo helburu nagusiak? Pixkat helduetan kirolari bezala hobetzea eta harreman ona izatea eta giro ona izaten dugu. Eta txikiak ongi pasatzea, euskara sustatzea eta kirola egitea lagun artean. Zein dira taldearen epe luzerako helburu estrategikoak?
Segun eta zenbat pisuko lehiaketa den, taldearekiko egiten ditugu segun eta zer pisu esan duan bezala, entrenamentu desberdina. Gehien bat, gehienak berdinak dira. Nola antolatzen dira entrenamenduak eta lehiaketak? Txapelketari begira, entrenamenduak modu batean edo bestean antolatzen dira. Orduan beti hasten gara beroketa batekin sokatiran, eta joaten gara tiroiak egiten, solte egiten edo polean egiten dugu. Eta gero bai bukatzeko beti tiroiak egiten ditugu. Eta txikiak jolasen bidez eta egiten ditugu lokotxak, txingak, zakua, korrika eta. Zein da taldearen finantzazio iturri nagusia? Erakustaldiak. Erakustaldi asko egite ditugu, nahikotxo, inguruko herrietan eta horiek dira. Zeintzuk dira taldearen eguneroko funtzionamenduaren erronkak? Euskara gero eta gehiago erabiltzea eta umeek ezartzea gazteleraz hitz egiteko ohitura hori. Zein lurralde eremutan egiten ditu jarduerak Antsoaingo herri kirol taldeak? Txikiak Nafarro mailan egiten dute, eta helduak Euskal Herrian zehar egiten ditugu, eta ere bi aldiz joan gara mundialera, mundu mailan ere. Baldu taldeak beste herri edo eskualdekin lankidetza? Entrenatzen dugu batzutan amaiurkoekin, hemen ikasten dutenekin, eta ere erakustaldiak batzuetan beste talde batzuekin egiten dugu, adibidez Arraiozekin. Zeintzuk dira taldearen etorkizuneko helburu nagusia? Helburu nagusiak bakarrik gazteak ez izatea, gehien bat gazteak gaude orain orduan geroz eta jende gehiago ere egotea adintarte desberdinetakoak. Eta mundialetara joatari ez ustea. Nola sustatzen du taldeak emakumeen parte hartzea herri kiroletan? Daude txapelketak, bai gizonezkoentzat, bai emakumezkoentzat, orduan aukera berdinak dituzte herri kiroletan neskak eta mutilak. Eta bai askotan mistoa denez, ere aukera berdinak dituzte. Zein jarduera kultural eta sozial sustatzen ditu taldeak herriz kiroleen gain? Jaietan eta Antsoaingo egunean gitarauak egite ditugu, eta adibidez Antsoaingo egunean, Antsoaingo jaietan, hemen frontoian barra montatzen dugu eta ere. Eta egiten dugu ere kuadrien arteko txapelketa bat Antsoainen bertan. Nola bultzatzen du taldeak herri kirolen praktika gazteen artean? Hori esan duguna, txapelketa asko egiten ditugu hemen frontoian eta jendeak ikusten du eta animatzen da. Eta ere kuadrien arteko txapelketa esan dudana. Nolako harremanak ditu taldeak beste herri kirol elkartekin edo taldekin? Normalan oso giro ona dago, eta beti dago taldeen arteko pike hori, baina ongi. Eta zein modatako elkarlan proiektuak burutzen dituzte? Hori lehen esan dudana, erakustaldi batzuetara ere bi talde elkarrekin joaten gara. Zeintzuk dira administrazio publikoen laguntzak eta babesak? Antsoaingo udalak eta Nafarroko gobernuak diru laguntzak ematen dizkigu eta patrozinatzaileak ere ditu. Zein estrategiak erabiltzen ditu Antsoaingo herri kirol taldeak gazteen partaidetza eta interesa sustatzeko? Lehen esan dugun bezala, hemen lehiaketak egiten direnean eta kuadrien arteko lehiaketak. Edo norbait ezagun bat badu entrenutara eramatea. Nolako harrea dute gazteek taldean antolatzen dituen ekintzetan eta lehiaketetan? Normalean oso ona, beti parte hartzen gaude, orduan oso gazteak garen ez guztion artean egiten dugu. Zein baliabide eskaintzen dira gaztentzako herri kirolen praktika errazteko eta bultzatzeko?
txapelketak egin gure mailakoak. Esan nahi dut, gure adinen arteko txapelketak egitea. Zein ekimen berezi edo programa daude gazteen artean herri kirolen kultura zabaltzeko? Txapelketa desberdinak egiten dira, adibidez Euskal Herri mailan sokatira txapelketa bat dago, Laubider laukoa, sub-23 dena. Nafarroan 21 urte zazpikoa, eta ere Trontzan badago, 21 urte zazpikoa. Eta udan herriz-herrikoa egiten da, orain egiten ari dena. Gazteen iritziz, zeintzuk dira herri kirolak praktikatzen dituzten erronka eta motivazio nagusiak? Pues lagunen artean daudela eta lagunen artean talde bat edo bi egiten dituztela eta lehiatzen dutela ea nor irabaziko duen urte horretan. Espazio virtualak elkar eragiteko, lan egiteko edo gizartaratzeko sortutako ingurune digitalak dira. Benetako tokiak simulatu edo erabat irudizkoak izan daitezke eta metabersoan eta lineako beste plataforma batzuetan erabili ohi dira. Espazio virtualetan personak bileretara joan daitezke, ekitaldietan parte hartu, proiektuetan lagundu, jolastu, ikasi, sozializatu eta transakzio komertzialak egin. Errealitate virtuala erabiltzaileak ingurune tridimensionaletan murgiltzen dituen teknologi bada, espazio virtuala berriz jarduera espezifikoak egiten diren bidimensio edo hirudimensio inguruneak izan daitezke. Errealitate virtuala espazio virtualetara sartzeko modu bat izan daiteke. Erronka batzuek arazo teknikoak dituzte, hala nola konektibitatea eta errendimendua, baita pribatutasunari eta segurtasunari buruzko kezkak ere. Ikaskuntza kurba bat ere behar da ingurune horietara egokitzeko. Bai, espazio virtual askok personalizazioa ahalbidetzen dute eta erabiltzaileei diseinua altzariak eta ingurunearen itxura bezalako elementuak aldatzeko aukera ematen dute, haien beharretara eta lehentasunetara egokitzeko. Nolakoa izan da Antsoaingo herri kirol taldearen esperientzia munduko txapelketan parte hartzen? Bueno, lehenengoan nik uste helburu gehiago lortu genituela, bigarrenean baino. Baina bia oso esperientzia onak dira. Gurekiko, taldearekiko eta ja bakarrik bidaia egitearekin ja oso bidai ikaragarri egiten du. Zein izan dira taldeak txapelketan aurkitu dituen erronka nagusiak eta nola gainditu dituzte? Ni uste guztion arteko harreman ona izatea denbora guztian zehar eta txapelketari begira gure nahi genuena lortzen edo saiatzean lortzen. Zein emaitza lortu ditu taldeak munduko txapelketan eta zein eragin izan du horrek taldekideen morala eta motivazioan? Kategoriaren arabera postu bat edo bestea lortu dute. Adibidez, sub-hogeian bai podium bat lortu genuen, 2 urteetan, eta juniorretan baita ere. Absoluton ez, baina hori beste guztietan bai. Eta bai juniorrak lortu zuten joatea selekzio bezala. Munduko txapelketan parte hartzeak zer ekarpen egin dio taldearen ospeari eta aintzatezpenari? Nik uste dut ospea ez duela hartu, bakarrik herrian izen pixka bat gehiago hartu duela soilik, eta gehiago entzuten dela, jendea animatzen dela edo. Eta zer ikasi du taldeak munduko txapelketan beste herrialdetako taldekin lehian hartuz? Hemen beti talde berdinen kontra egiten dugu eta tiratzeko beste modu batzuk eta horrela. Hemen beti talde berdinak gaudenez eta beste herrialde batzuk daude. Dira beraien tiratzeko moduak.
Zein dira Antsoaingo herri kirol taldeak erabiltzen dituen entrenamendu metodo nagusiak? Beroketa, entrenamendu normala eta potentzia edo bukatzeko indartsuena. Entrenamenduak nola egokitzen dira taldekideen adin eta esperientza mailara ikusita? Herri kirol eskolan mailaka, kategoriaka sailkatzen dira, orduan bakoitza bere adintartearekin gauza batzuk edo besteak egiten dira. Gero helduagoak direnean, sartzen da ere trontza eta sokatira, eta gero gure kategorian nahasten gara guztiak elkarrekin. Zer nolako prestakuntza fisiko eta teknikoa eskaintzen zaie taldekideei entrenamenduetan? Beroketa ja bakarrik, beroketa. Bakoitzaren prestakuntza bere aldetik egiten du. Gure artean fisiko egun bat egiten dugu, sokatirako bi entrenamendu, eta hori. Zein rola dute entrenatzaileek eta aholku emailek taldekideen garapenean eta prestakuntzan? Bizkat egiten ditu taldeak nola egin, entrenatzaile rola dauka eta Kirol honetan izan behar da kontutan asko bakoitzaren pisua. Eta taldeak egiterakoan batzutan pixkat saia izan alda. Zein dira taldeak erabiltzen dituen entrenamendu taktika edo estrategia espezifikoak txapelketan emaitza onak lortzeko? Ni uste txapelketa egun horretan izango den taldea elkarrekin entrenatzen. Eta teknologia atalean, zaiz soziali daukazue? Bai, daukago Instagram eta Facebook, bera Antsoain herri kirolak. Eta webhurretik? Ez. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.